eskerrik asko, etortzeagatik. Gaur emango diogu hasiera ikasturte honetako forumari. Trimestre, ez baino lehenago, mesedez, telefonoak esan duten moduan, gaur emango diogu hasiera ikasturte honetako forumari. Trimestreka edo hiruhile honetan hitza eta musika izango dugu gai. Aukietan utzi dizuegu trimestre honetako programa eta fitxatxo bat. Eta fitxa horretan zuen bide elektronikoa eta datuak nahi baduzue idatzi eta gero hor dauen guztan itzi gure informazioaren berri jaso nahi baduzue. Gutxa horretan, edo mai horretan, liburu batzuk daude. Iazko hitzaldien transkripzioekin dago liburua gehienok izango duzue irakurketan egon bazineten ekainean izango duzue, baina ez badakozue hor dago, iazko forumaren hitzaldien transkripzioa. Esan dudan moduan, hiruhile honetako gaia hitza eta musika da, bigarreneko eta hirugarreneko hitzaldiak irakurketarekin egongo dire lotuta, eta, momentuan izango duzue, irakurketaren berri, ez? Aste honetan gaur, eta datorren asteartean, izango duguz ekitaldizek, gaur Karmelen jaio dugu, eta datorren astean Kirmen Uribe Mikel Urdangarinekin. Gaurkoan, Karmele dugu, Karmelek bere prozesuan salto bat egin du, edo aldaketa bat egin du, eta narratibatik poesiarako saltoa egin du, eta gaurkoan, hauen laguntzarekin, liburu horren irakurketa musikatua egin duzu. Ez dakit liburua ezagutzen duzuen, liburuak lau zati ditu, eta liburuaren izenburuak esaten duen moduan, orain hilak ditugu, hausnarketa horrekin egiten ditu, edo hausnarketa hori egiten du Karmelek liburuaren lehenengo zatian, eta bera kontatuko digu gero prozesua zelan amaitzen duen. Nik besterik ez daukat, hori berriro eskerrik asko etortzeagatik, eta zuekin Karmela jari. Pozik gaude, bilbon egoteagatik, pozik gainbeste jende ikisteagatik. Barkamena eskatu behar dut,
nire hautzagatik, ez dakit zer gertatu zaidan gaur. Bilbo tropikal hau izango da, ez dakit iaia hautz gabe gelitu naiz. Eskerrik asko Bilbo zaharra euskaltegiaren eski gonbidapenagatik. Gaurko emanaldia izan dizuen bezala, orain hilak ditugu liburuan dago oinarrituta, baina ez duzue bakarrik hitzak entzungo, hitzak, musika eta irudiak ikusiko dituzu. Nirekin hemen Aitor Agirre eta Tritu daude, eta pantalla honetan Ander Elortzak egindako irudiak ikusi behar izango dituzu. Gaurko ibilbidea barnera begiraziko gara, barneko hitzuei, barneko ahuldaderik. Haurtzarotik ere pasatuko gara, haurtzaro ere agertuko da, maitasuna baita ere, desioaren agortzea batetik eta desioaren berpistea bestetik agertuko dira. Eta honekin batera heriotza. Heriotza agertuko da, hildakoak agertuko dira, baina ez hainbeste heriotzaz hitz egiteko, oraindik bizirik gaudenei hitz egiteko baizik, hori da gure helburua. Eskerrik asko beraz etortzeagatik, gure asmoa gaur zerbait sentiaraztea da eta hori lortzen badugu posikoa gara. Eta emanaldia hasteko aitormen bat egin nahi dizuet. Medikuak auskultatzen nauen bakoitzean, neure buruari galdetzen diot, entzungo aldituen aparatu horrekin nire putzuen plistiklastak. Orain, hilak ditugu. Hildako lagunak. Hildako ama edo aita. Orain badakigu zer egin behar den. Nora deitu. Zenbat balio duen lore koroa batek. Orduan, egan irteten ziren marigorringoak gure eskuetatik. Eta gure atzamarren artean bizirik irauten zuen zugandilaren bustanak. Orain, balkoiko geranioak zaizkigu. Eta zakarrontzira bota ditugu lore ontzi gorri eta guzti. Orduan norbaitekin ginen, norbaitentzat. Norbaitek gure izena esan eta presente erantzuten genuen. Orain, lagun batek deitu dizu inork deitzen ez dizunean, laguntza eskatuz.
Bikote horiak mehatxatu du eta bakarrik dago. Eta etzekien zerekin, eta etzekien hori ditu. Orain bakarrik gaude. Orain hilak ditugu lagun eta badakigu zer egin behar den. Orduan, ez genekien bizikletan ibiltzen. Orain ere ez. Lagunak ez direla inbeste. Maitasuna ez dela aldagela batean marraztutako bihotz gorri bat. Estandak, odola, osea, neure mundukoak direla eta ez telebistakoak. Badaudelako bazuloetan arratoiak bezala bizi diren pertsonak. Bizitza borroka dela. Eta bere aho zorrotza ukitzearekin bakarrik zauritu egiten zaituela. Besteen mina baino gehiago, besteena dela. Batzuek sekula ere ez esaten dutenean, beti esaten ari direla. Egia, aurren marrazkietan aurki daitekela soilik, eta haien galderetan. Bidaia honen helmuga, damua eta bakardadea direla. Eta orain, nork bueltatuko dit, madarikatu dut, ez nekiena. Gosari aztarnak. Ez dira domeketako pagak. Ez dira marrazki bizidunak, parkeko jolasak edo benetako lagunak faltan sentitzen ditudanak. Ez dira uretan egindako gotzakak, futboleko izerdiak, amaigabeko urak. Ez dira gurin zaporezko meriendak, esnetan guztitako gaietak, faltan nabari ditudanak. Goizero, nire Espainetako gosari aztarnak, txistuaz guztitako zapiarekin garbituko dituen norbait, oraindik badela jakitea da, benetan falta zaigana. Etxeko zapatilak. Domeka zen. Amaren eskutik, mezetara nindoan. Etxeko zapatilak jantzitan nituela konturatu nintzenean. Etxera hueltatzeko errelotu nion, haiek kendu eta zapata jantzeko. Baina berandu zela esan zidan. Ezin genuela, berdin zela. Inork ezidala begiratuko oinetara. Batzuetan, iruditzen zait, etxeko zapatilak jantzitan nagoela ordutik. Mesa amai ezin batean harrapatuta. Ez da euria. Ez da euria. Ez dit minik egiten. Hodeiek mundua mugatzen dute eta babestuago sentitzen naiz. Ez da negua. Ez dit minik egiten. Iluntasunak eguna laburtzen du, eta lasaiago sentitzen naiz. Eguzkiak, urruneko leiho baten argi keinuak, terrazetan dagoen jendetzak, hego haizeak, uda usainak egiten didate min. Mundua zabaldu egite delako, lusatu, edatu, handitu, eta beste lekuren batean gertatzen delako orduan dena.
itxaropena ematen diguten. Eskerrak minak erdi aurreko usurduren modukoak diren, orain datoz, orain doaz. Hala ere, gosaritan, beti agertzen da mai gainean afariko aztarnaren bat. Tomate orbana, ogi apurrak, jogur baten tapa, atzoko negargura. Fidela. Ez da zure gorputza, zure azalean bilatzen dudana. Zure zilborraren alderik erotikoena nire eskua da. Zure lepoarena nire arnazestua. Zure gerriari, bularrari, zakilari heltzen diet, neure buruarekin larrutan egiteko. Abenduko arbola. Abenduko arbola naiz. Lo ditut atzamarrak. Ez bilatu laztanik, ez egin aleginik. Jauzi zaizkit zure arnazak behin dantzan jarri zituen ostoak. Ez bilatu laztanik, ez egin aleginik. Abenduko arbola naiz orain, eta saskal zorrotzak baino ez ditut adarretan. Geldi dago horbela espaloian. Geldi gabonetako argiak kableti zintzilik. Haien isla uin gabeko putzuetan. Tragoa eman diozu kafeari, tabernako leiotik parkeari begiratu bitartean. Gu bezala isilik daude txoriak. Gu bezala, geldirik dago arbolari lotutako bizikleta erdoildua. Eskua jarri duzu nire belaunaren gainean.
begiratu dizut, baina aspaldian ez da bida izan. Azal beroaren usaina zen garai batean uda. Zipristina igerilekuan, zerbeza arrastoa Espainetan. Gure sukaldeko lehioa zabalik afal orduan. Eta kilkerren hotza, zeruko izarrak, biok ortozik baldozaren gainean. Joan zinenetik baina, uda, isten ari den pertsiana baten soinua. Ez nazazu begiratu. Ez dut lurralde ilunetara bidaiatu nahi, ez dut gauzak astatzen ibili nahi argirik gabeko gela batean. Ez nazazu zeurekin eraman. Nahiago dut hemen geratu, kafe makina, etxeko biltzak eta lanpaz zaharraren alboan. Enazazu ezagutzen ditudan gauzetatik aldendu. Ikasi dut haien ertzak saiesten, ezagun ditut haien usainak, haien egur zaharrak, haien metal berriak. Enazazu urrundu arrausietatik, igogailuko izketaldi utzaletatik, familiako baskarietatik, programatutako sexutik, betiko autobusa hartu aurretiko pazientzia ezetik. Enazazu begiratu, zure begien tontorrean, arriskuren bat dagoelako, ziur. Izotza, elur jauzi bat, uholde bat, berarekin eramango dituena, aulkiak, landareak, erosketa zerrendak, sarteskak, liburuak, babesten nauten benetako gauza guztiak. Ekaina, non gorde dezaket, zer egin, nire gorputzetik zabalduz doan estizko bide honekin. Non sartu dezaket, zer egin, ekainak ematen didan miazka da gozoarekin. Eta orain zer, nola egin dezaket zikatu ez dadin. Nola mugitu behar dut, nora begiratu, non ukitu norekin. Ekainak azala zurratzen dit. Eta nik, galderekin eusten diot, nire gorputza zubit baten antzera okertu eta behingoz, plazeraren plazerez estanda egiteko gogoari.
zuen zaparra da, eta denda baten aterpean sartu nintzen. Zapata berriek irriste egiten zidaten eta hau kasualitatea. Aterki batekin agertu zinen. Zatoz. Ez ezan izun lotzatik, segi lasai, hemen bertan bizi naiz. Zapatek labain egiten didate besterik ez. Pixka bat itxaroko dut. Zatoz. Zure besoari heldu nion, ez labaintzeko. Eta bapatean, aterkiaren gerizpean, larretik trostan dabiltzan bi zaldi ginen. Pause. Arratzaldeko 3 Elizako kanpaian eta domeka gelditu da herri txikian. Haizeak pipa zorro bat darama arrastaka, eta auzoak azalak jaten ari dira plazan. Sardesken hotza entzuten da plateren kontra joka, urrunean, eta handik gutxira jaisten ari diren pertsianak. Ordu honetan sentitzen zaitut faltan gehien, baina gero pasatu egiten zaitia, etxeko leihoak arrausika hasten direnean. Ez dut gogoratzen. Ez ditut gogoratzen esan zenizkidan hitzak, ez da esan nizkizunak ere. Ziurrenik zelan geunden galdetu genion elkarri, erantzunetan egiarik jasotzeko itxaropenik gabe. Ziurrenik gure lanez hitz egingo genuen, edo osasunaz, zelan zoaz kontu horrekin. Ez dut gogoratzen ze egunetan egin genuen topo, ez da noran indoan, nondik nentorren. Ez ditut gogoratzen egun horretako egunkarien lerro buruak. Ziurrenez, norbaitek indarkeriaren bat gaitzetziko zuen, edo norbaiti eskatuko zioten indarkeriaren bat gaitzetzeko. Ez dut gogoratzen orduan bizarra zenuen edo modetatik libre afeitatua zen den ordurako. Gauza bakarra gogoratzen dut. Eskua pasatu zenidala beso biluzitik. Ordutik, hego haizeak agintzen dit, zer gogoratu eta zer ez.
dekoratua. Benetan gara zoriontsu etxe honetan, ezta? Altzari hauekin beste bat ematen du. Ez du lehenengo zerak utzi zigutenaren batere antzik. Hemen bizi zen atzoak berarekin eraman zituen kuadro zaharraiek, eskaizko sofa hura, katu usainan, eta sartu ginenerako zorionez kobasulo baten antz gutxiago zuen. Benetan gara zoriontsu, ez da? Inoiz elkarrekin biziko ginela amestu nuen batean. Eskua lehen biziko aldiz eman zeridan egunean izan zen. Kaletik indoa zen, eta manifestazio bat pasazitzaigun albotik. Gogoratuko duzu. Greba oroko roietako bat zen. Milaka papertxo bota zituzten airera, eta haietako bat oinetakoaren solan itxatxita heldu nintzen etxera. Benetan gara zoriontzu etxe honetan. Baskal orduan, sekulako argia sartzen da leihotik, eta iragarkietan agertzen diren etxe bizitza bietako bat ematen du. Egia esan, altzari berri hauekin eta atzoarekin batera hemendik atera zituzten gortina lodi haiek kenduta, jada ez dauka bankuak saldu zigun pisuaren batere antzik, ez da? Harmonia. Kafe usaina esnatzean, kikaren hotza sukaldean, eguzkia, bihurguneak marrazten, atzo ezagutu nituen izaretan. Zure usainaren gainean etzanda keinu egin diet, gure pasioaren lekuko izan diren gelako kuadroei. Zuhaitzaren adarrak lehioan joka. Mahaitxoaren gaineko iratzargailua, 1, 2, 3, 4, diapasoi bihurtuta. Oinutzen pausoak entzun ditut korridorean. Gozariaren bandejarekin zatoz, bere kafe, esne, ogi egin berri eta egunkari odoleztatuarekin goiz harmoniko honetan. Kontsolamendua. Esku antzesle bat lagunaren sorbalda igurtzen. Ulertzen dut esaten duten arku formako bekainak, asperena, lurrera begiratzea. Gaur erosi behar dituzun zapatek ematen dizuten poza eskutatzen saiatzea. Eta pena erakustea, pena handia. Frutaria zara, zagar zimenduari begira. Ez dago erremediorik, baina hitz hutzalez bete behar duzu errukiaren musika. Ez dago erremediorik, baina ipurdi errea talko hautzez estali behar duzu. Ez dago sufritzera kondenatua dagoena kontsolatzerik, iruzurgile sentitu gabe. Ez dago eskutatzerik, momentu batetik bestera agertuko den zure urrezko aginaren diztira. Perla. Benago, bai, hortxe. Ez, horrez, benago. Hortxe duzu perla. Bai, ia aurkitu duzu, hortik ez, ezkerrera, ez, eskuinera pixka bat. Aurkituko duzu ala, hor duzu perla. Ez duzuaren taupada entzuten, dan bakari da, dan bakari naiz. Ez duzu askorik egin behar, ukitu, plastandu, miazkatu nahi duzuna, gerturatu. Nik eztanda egingo dut, presnago, presnaukazu, garrasi egingo dut. Begiak indarrez itxiko ditut eta ai ama esango dut. Ai ama, hainbat aldiz. Ahalik eta ozen egingo dut garrasi.
estaltzeko, ahazteko, nire burutik ezabatzeko behingoz, auzokideak laster botako dituen oihuak, paretaren kontra entzungo diren danbak, haren zenarra mozkorturik heltzen denean. Gari berdea bezala, polita zarazu, ederra, desiragarria, printzesa. Gozoa zarazu, leuna, samurra, sentibera, eskuzabala, ulerkorra, ama, zaintzaile fina. Ahula zarazu, negartia, koldarra, txikia, motela, jeloskorra, puta, zorgina. Eskertzen dizut, zinez, neure burua hitz egiteko egindako eskaera. Baina erantzun aurretik, ezadazu, nola egin dezakedan, jertzean, gari berdea bezala, iltzatzita geratu zaizkidan hitzoie guztiak gainetik kentzeko. Historia. Ez dut inoiz herrialderik konkistatu. Ez dut penizilina asmatu. Ez da formula matematikorik ere. Ez dut izurriterik gelditu. Ez dut gerra egin inoren kontra. Ez dut itunik sinatu. Ez dut Nobel saria merezi. Baina umeari fardela aldatzen diodan bitartean, badakit, historia idazten ari naizela. Tantak. Sakurra zaunka balkoian, igande goiz batean. Aurreko eraikineko lehioetan arropak zintzilik, lan jantziak, eskolako amantalak, sukaldeko trapuak. Kalean, zebende kartela, erdoildutako pertsianetan. Karnizeria Paco, merceria Maria Inés. Espaloi bazterrean zerbeza botila batzuk, plastikozko edalotziak. Ogia besapean daramala atarira sartzen ari den gizonaren txandala. Kebab Istanbul, Bazar Shu. Espaloian, hanka bakar baten gainean saltoka doan usoa. Eta leiho batean ni, ozen entzuten, nire putzuen gainera jausten ari diren tantak, oxigenorik gabeko igande goiz honetan. Arbasoak. Zure arbasoen zer geratzen zaizu?
Zer esango luke zure birraitonak zentro komertzial honetako argizurien pean aurkituko bazenu? Zer esango zeniokezuk aitaren etxea defendatu zuen gizonari eskuetan zarako poltsak zintzilik dituzula? Zure arbasoen zer geratzen zaizu? Nola azalduko zenioke zure amonari ezin duzula aurkituaren zurrukutunaren errezeta McDonaldseko bandejan dituzun kartoi plastikozko sartezka, jostailu, tetabriken artean. Zure arbasoen zer geratzen zaizu? Txakurrari zatosona esateko erabiltzen duzun hizkuntza ezpada. Hitzoiek. Nahiko nituzke hitzak biluzik. Ume batek lehen biziko aldiz erabiltzen ditueneko zentzuaz. Nahiko nituzke hitzak arrautza irinetan pasatu gabe. Uretatik atera berritako arrainak bezain dizdiratzu. Nahiko nituzke paretan gogor jotzen duten pilotak. Oihartzuna sortu eta bizi-bizi bueltan datozenak. Nahiko nituzke urdail barreneko hitzak. Azukrerik gabekoak. Usualaren egia dutenak. Aldi berean eder eta deserosoak. Aldi berean irrika eta bihotzerrea sortzen dutenak. Nahiko nituzke haragi bihurtzen diren hitzak. Erditze gelako jaioberri likatzuaren antzera, bizitzen hasi baino lehen, bizitzak zikinduta daudenak. Nire herriko zerua ez da laua, odeiek loditzen dute. Ezer ez da laua nire herria, zenbat gris eskutatzen den odei bakoitzean. Nire herriko zeruak pisu handia du, justu hemen, zorbaldaren eta lepoaren artean nabaritzen da gehien. Eta odeiak, nire herria, beti daude norbaiten gainean deskargatzeko prest. Nire herriko lurra milaka zimurretan dago tolestua. Eta tolesduren gerizpetan biziraundu nire herriko hitzak. Nire herriko jaio berriak zaharren ahotsa dute. Nire herriko hitz asko lurrazpian daude. Kanposantuan hasi dira elkarrizketa asko nire herrian. Bandera zuria. Ospitale honetan jaio nintzen. Izara zuri baten gainean jarri ninduten aitak bere alaba jaio berria ikusezan. Amak ohean etzanda eta gorputza erdibituta arnaza sakon hartzen zuen bitartean. Mantal zuridun batek egiaztatu zuen nire jaiotza. Eta paper batean apuntatu zituen ordua, eta minutuak, eta segunduak, eguna, eta urtea, eta lekua. Gero aita zegoen ospitalean eta ni nintzen bisitaria. Ospitale honetako bezaulkian egin ditut gauak, gelako lehiora begira, gortinen mugimenduari adi. Aitaren urrezkaera eta estulen artean. Ospitale honetatik deitu nuen etxera aitaren heriotzaren abisua emateko. Horri batekin irten nintzen hemendik, jakako poltsikoan tolestuta. Ordua
eta minutuak eta segunduak, eguna eta urtea eta lekua idatzita zeuden bertan. Ospitale honetan ikusi nuen lehen bizi nire barruan zapaburu bat mugitzen. Eta ospitale honetako erditzegelako sabai zuriari begira erditu nintzen bi aldiz, gabonetan beldotza bezala. Ospitale honetako kontsulta batean eman zidaten nire gaixotasun kronikoaren berri. Eta gero bizikletaz bueltatu nintzen etxera, oso azkar. Haizeak nire estutasuna zikatuko zuela, zinetzi nahian. Poltsikoak paper tolestuz beteta dauzkat. Jaio nintzenetik hona, gauza asko gertatu dira ospitale honetako horma zurien artean, baina bitan laburbildu daitezke. Batzuetan, haizeak gelako gortina zuria astindu du, eta beste batzuetan ez. Orain bai, orain ez. Honela izango da seguru aski. Ez ezagun batek, bata bestearen gainean jarriko dizkit eskuak. Zuzen jarriko dizkit belaunak, oraindik bigun nagoen bitartean, gogortzen hasi baino lehen. Begiak itxiko dizkit Nancy bat banintz bezala, baina ez nau altxatuko begiak berriz ireki ditzadan umetan panpinarekin egiten nuen modura. Etzan da utziko nau. Mapa baten modura zabalik. Eta argia itzali aurreko azken errepasoan, bere lekura eramango du sorbaldatik irrist egin didan bularretakoaren tirantea. Honela izango da, segurazki. Ez ezagun batek, nor izan naizen ez dakien batek, ordenan jarriko du azkenik, bizitzak ordenatu ezin izan duena. Hildakoekin doazen zapatak. Hildakoekin doazen zapatak. Ze bide egiteko. Ze lur zapaltzeko. Nork lotzeko lokarriak askatuz gero. Hildakoekin doazen zapatak, distiratzuak. Ez dute berriz estropezu egingo harri berberarekin. Ez dira izerdiarekin alferrik alduko. Hildakoekin doazen zapatak. 36, 38, 40, 41 zenbakikoak. Larru, txarol, nailonezkoak. Ezkerraldean igatuak batzuk, eskuinaldean besteak. Arnedon, Txinan, Alakanten egindakoak. Egun batetik bestera, zapata funerarioak. Egun batetik bestera, zapata honenak, orpoetan eta behatzpuntetan minik egiten ez dutenak. Lagun handien modura, une ilunetan, alboan geratzen diren bakarrak.
Eskerrik asko berriz ere etorri zareten guztioi, Leo Zaharrak lateriari, eta esker bereziak Aitorren, Trikuri eta Ander Lorzari bidai honetan lagun izateagatik. Gustura joan izan espero dugu, eta lehen esan bezala zerbait sentiaraztea lortu bat dugu bakosik banuan. Bukatzeko azken poema bat, ukendu izan nahi duena. Poema honek lasai egoteko, esaten dugu. Eguzkiak goizero barre egiten diolako heriotzari. Lasai egoteko. Gure hilkortasunaren gainetik, hor dagoelako bizitzaren indar infinitua. Ez dezagun, ahaztu. Mila esker guztioi, eta Basalorea izeneko poemarekin bagoaz. Basalorea. Lore begiak jaioko dira adar biluzietan. Arropa guztiak aurkituko du beheko zuren bat. Erdiminen ondoren bizitza sortuko da. Laino ilunen gainetik zain egongo da beti bezala eguzkia. Egon zaitez lasai. Basalore irritzu bat ikusiko duzu azten laster, kanposantuko lur emankorrean.